Baratze ekologikoak horixe zenbait sektoretako hainbat enpresek bat eginda aurrera eraman nahi duten proiektua. Lehendabizikoa Amurrioko Lezama auzoan jarriko dute abian urtarrilean. Nekazaritza ekologikoa produktu kimiko barik eta era naturalean egiten den nekazaritza da. Baina zertan datza lur denok proiektua? Lur asko ikusten ditugu Euskal Herrian, baserritarrak enpresa mundura jundirelako, dauzkatela lur batzuk kasu askotan erabiltzen ez dituztenak, eta ikusita proiektuaren helburuak prest egon daitezkenak proiektuarentzako uztea, ezta lur horiek. Es una forma de terrenos que tengo yo que ustiatzen ez ditudan lurrei erabilgarritasuna emateko aukera da. Eta bestetik lanpostuak sortzeko modua. Los puestos de trabajo. Helburuen artean heziketa ere badago. Elikagaien inguruko kultura sortzea. Eskolekin ere harreman eduki nahi dugu, eta harreman horretan ekarri nahi ditugu gazteak honea, erakusteko alderdi batetik naturarekin harremana, baratzarekin harremana. Asmo ekonomikoak baino gehiago helburu sozialak aipatzen dituzte arduradunek. Proiektu honen bereizgarritasuna parte hartzea sustatzea da. Guk nahi duguna azkenean da gizartean modelo aldaketa bat edo egin, ez? Nahi dugu pertsona guzti horiek proiektu honetan parte hartzea, ez bakarri dirua jartzen, baizik eta kontsumitzen eta proiektuan laguntzen. Hemen, Amurrioko Lezaman abiatuko dute lehenen gortua. 2 hektare hauetan 4 lagunek lanpostu finkoa izango dute eta uzta sasoian 8 pertsona arituko dira beharrean. Urtarriletik aurrera hasiko dira lantzen eta asmoa etorkizunera begira beste toki batzuetara ere zabaltzea da. Inbertsore handirik gabe, jende askoren parte hartzearekin, proiektu txikia handi bilakatuz.